denoi, eta, eskerrak eman, gonbidapenagatik, hemen egoteko aukera emateagatik, egia esan, garai honetan aukera gutxi daude lagunekin eta bestela egoteko, hau beste aukera bat da, pozgarria da jende aurrean egotea, jendea ikustea, sentitzea, horren eskertzen da, ez? Nik uste dut Kikek marko izugarria jarri digula, ez? Orduan errepaso oso interesgarria egin du. Eta marko orokor hori jarri dugu, ez? Berez jardunaldia prestatzeko orduan horretaz hitz egin genuen eta horrela adostu genuen, bera jarriko zuela marko orokor hori eta gero bai nire kasuan eta bai Mirenen kasuan pixka bat gauza zehatzagoetara hitz egingo dugu edo zehatzagoetara joko dugu. Nire kasuan, edo baita ere horrela eskatu ziatelako, ni gehiago hitz egingo dut gazteen inguruan. Polita izan da errepasoa, nik ikusi ditelako nire burua, ez, 80. hamarkadaren amaieran eta 80. hamarkadan zehar, hor agertzen ziren gauza askotan, ez? Tokatu zitzaidan, parte hartzea pixka bat mugimendu horretan, eta urte askotan, aritu naiz herriko euskara elkartean, eta gero momentu batean, salto egin un akademiara, eta, Iñaki Martínez de Lunak eman zidan lehenengo aukera gazten inguruan, edo gazteekin ikertzeko, gazteak eta euskara, eta hori izan zen etorkizun aurre ikusten. Okerez banago, 88an, 19 aritu ginen ikerketa egiten, eta gero 2000. Urtean edo hortze argitaratu zen. Eta hori izan zen niretzako hori lehenengo aukera gaztengana hurbiltzeko ikerlari moduan. Eta geroztik, hori 20 urte pasa dira, eta aukera gehiago izan ditut, ikerketa gehiago suertatu dira, eta orduan pixka bat horren inguruan gogoeta batzuk ekarri nahi ditut. Pixka bat eskatu zidatenan hemen parte hartzeko, pixka bat egin zidaten eskaera hori izan, ez? Gazteen inguruan, gazteak eta euskararen gaineko diskursoak, eta nire gogoetak ez dira berezik historikoak. Aukera bat zan jotzea atzera eta ikusi, ez? Denbora honetan nola jundiren igual aldatzen hori diskursoak edo percepzioak edo ni jasotako inpresioak, baina, erabaki dut igual zerbait sinkronikoagoa egitea, momentuko argazki bat. Gainera orain dela, urte gutxitan, ikerketa pare bat egin ditugu, eta orduan, ikerketa horiek direla eta nik uste dut argiago daukadala ni neuk oraingo argazkia. Argiago edo, bai. Orduan, gogoeta batzuk ekarritu besterik ez, eta pentsatuz ere goiza geneukala, eta orduan, gero aterako dira gauza gehiago, eta mai inguruan, eta orduan, niretzako bada, hasi nintzenean gazteekin eta ikertzen, bada, esaldi bat, oso lagungarria izan dana, eta neurri batean mugarri bate izan zen, batez ere aldatu zuelako nire ikuspegia. Jose Luis Arangurenen hitzak dira, eta berak esaten du, gazteriak trazu sendoekin erretratatzen du gizarte globala edo gizarte orokorra, eta gizarteari bestalde ez zaio beti gustatzen bere burua horrela erretratatuta ikustea. Askotan erabili dute, esaldi hau edo hitz hauek, eta esan duten moduan niretzako, baliogarria izan zen nire ikuspegia gazteekiko, batez ere ikerlari moduan aldatzeko. Eta geroztik beti eta askotan, eta orain dela gutxi ere, soziolinguistikaren jardunaldietan aipatu nuen, ez? Gu, ni eta lantalde batean egiten ditu lan gehienak, beti esaten dugu guretzako oso baliagarria dela ispiluaren irudia, ez? Orduan, gaztengana jotzen dugunean, galdera batzuekin edo zeregin batzuekin, gustatzen zaigu pentsatzea,
Gazteek hitz egingo digute, beraien bizitzaz, beraien iritzia emango digute, baina kontziente izan behar gara gazteek beti jartzen digutela ispilu bat aurrean. Eta ispilu horretan gu gara, bai gu gaude, helduok eta gizarte oro har. Orduan, klaro, askotan ez, gaur egun, eta azkenengo urtetan, beti dago mahai gainean, zer gertatzen da, gazteak euskera, zergatikan egiten dute hain gutxi euskeraz, eta guretzako hori ulertzeko ispiluaren metafora oso baliagarria da. Orduan, gaur aipatuko ditudan gogoeta hauek, batez ere 6 ardatzen inguruan antolatzen dira, eta azken finean dira, gu urte hauetan ispilu horretan ikusi izan ditugun gauza batzuk. Bakarrik aukeratu ditut batzuk, honea ekartzeko eta zuekin konpartitzeko. Orduan, lehenengo gauza ikusten duguna, eta ikusten detena da, ni ez naizela gaztea. Eta gutako asko ez garela gazteak. Orduan, hau tontakeria dirudi, baina ez da, batez ere ikerlari moduan ez da tontakeri bat. Eta gu asko hitz egin dugu gaztei buruz, eta zergatikan ez dute egiten, edo zergatikan egiten dute, edo zergatikan egiten dute hau, eta ez bestea. Baina, gu ez gara gazteak. Orduan, konturatu behar gara, horrek eskatzen digula ulertu nahi badugu zergatikan egiten dute, edo ez dute egiten, edo egiten duten, ulertu nahi badugu, ahalegin berezi bat egin behar dugula. Eta nik askotan esaten dut, gu ere, gure ikerlarien ibilbidean hor aldaketa bat gertatu da ere, eta momentu honetan saiatzen gera beti esaten dugu, ez ditugu gazteak ikertzen, gazteekin ikertzen dugu. Eta hor ere aldaketa bat egon da, eta saiatzen gara hori ere gauzatzen gure ikertzeko moduan. Orduan, gazteak ez dira objetuak guk ikertu edo aztertu edo analizatu behar dituguna, baizik saiatzen gara, gazteak ere sujeto izaten eta beraien gana hurbiltzen. Eta, gero momentu batean beti tokatzen zaigu interpretatzea. Zen ikerlari bezala hori da gure zedegina. Baina, saiatzen gara behintzat gertu egoten, eta, kontziente izaten, hor dagoela distantzia bat, gu interpretatzen ari gara, eta, errespetu batetik nolabait esateko, ez? Eta nik uste dut, importantea dela hau, nola hurbiltzen gara beraien gana, nola ikertzen ditugu, nolabait esateko, ikertzeko moduak importantea dira. Orduan guretzako gero eta importanteagoa da, hori ez bakarrik zer ikertuko duten, baizik nola egingo duten. Hori da guretzako oso importantea, batez ere nerabekin gaudenean, gazteekin gaudenean. Eta batez ere guretzako baliogarria izan da kontzientzia hori izatea. Ez naiz gaztea, ez gara gaztea, eta orduan kontzientzia horretatik abiatzea. Eta honekin lotuta nik esango nuke gero eta argiagoa daukat, gazten gana jotzen dugunean ikerketa bat, edo esku hartze bat dakagulako, egiten dut gazte mundua interesatzen zaidalako, baina baita ere nire gizartea interesatzen zaidalako. Berriro, bueltatuz, ispiluaren metaforara, ez? Niretzako gazteak ikertzea da modu bat nire gizartea ere ikertzeko eta ulertzeko. Orduan, gazteak interesatzen zaizkit, baina batez ere, bueltatzen diatelako nire gizartearen irudi bat. Eta hor, gu gaude. Erabileraren kezka zeinen kezka. Hori, batez ere, heldu gaude kezkatuta. Hori horrela da, aurrekoarekin lotuta. Gazte asko daude kezkatuta. Hori esan behar da. Hizkuntzaren egoeraz daude kezkatuta edo arduratuta. Asko badute, edo jaso dugu azkenengo ikerketan klusterrarekin egindakoa, nolabaiteko kulpa sentimentua.
gehiago hitz egin beharko genukela, gehiagotan, jende gehiagorekin. Orduan, batzuk daude arduratuta, batzuk daukate sentimentu hori, ez? Baina kezka esango nuke heldu hona dela, neurri handi batean. Eta askotan ere ikusi dugu euren kezka edo euren arduran dago gure kezka, bai? Orduan, gu produzitzen ditugulako diskurso batzuk, edo, bai, lehengoan ere ikasle batekin, COVID-en asuntoarekin etorri zen, eta, hitz egiten ari ginen, ze gaizki daude, 18 urtekin, unibertsitatearen lehenengo urtean, asko daude frustratuta, ezin dute zer egin, eta batek esan zi, gainera esaten dute gure errua dela. Orduan, COVID-en inguruan izan, kutsatze masibo horioa beraien erruagatik, gazteak, baina euskararekin halako zerbait ere batzutan entzuten dugu, ez? Esaten dute gure errua dela, guk egin beharko genuelako gehiago, orduan. Hori ere somatzen da. Baina nik esango nuke gazteen erabileran azkenean ikusten dena da euskara gizartean daukan presentzia. Gazteen erabilera gure erabilera ere bada. Zenbat erabiltzen dute gazteek eta zenbat erabiltzen dugu heldu. Orokorrean gainera ezin dugu ahaztu printzipioz erabilera hartzen badugu zentzu zabalean gazteek gehiago erabiltzen dute euskara, besteak beste, pasatzen zelako ez dakizen bat ordu eskolan, eta hor erabiltzen dute. Ordu asko pasatzen dituzte. Asko irakurtzen dute, ez dute asko irakurtzen, asko irakurtzen dute euskeraz, adibidez, ez? Igual derrigortuta. Musika dezente entzuten dute euskeraz. Zanait, erabilera zentzu zabalean hartuta, igual gu nahiko genukena, gu helduok nahiko genukena, baino gutxiago erabiltzen dute, baina gu baino gehiago erabiltzen dute. Eta hori ere, kale neurketetan eta agertzen da. Erabilera, guk espero genuena baino gutxiago, baina hala ere, gu baino gehiago. Eta nik esango nuke gazten munduan euskarak dituen gabeziak edo hutsuneak, helduen munduan daudenak direla oro har, ez? Eta honekin lotuta, gazteek badituzte guneak, eta guneak euskara erabiltzeko, eta gero badaude hutsuneak, ez? Orduan, orokorrean ze gertatu da? Azken urteetan gazteak euskara ikasteko, euskara erabiltzeko tokiak sortu ditugu, familia izango zen bat, pixkat gune bat naturalagoa, hori utziko dugu aparte, baina, batez ere, eskola, ez? Eta hori bai da, gune bat, beraien bizitzan presentzia handia daukana, eta hor erabiltzen dute, baina askoz gehiago ez dago, ez? Behintzat testuinguru askotan, testuinguru beste askotan bai. Baina gazte asko, eskolatik aparte, hori Kikek ere aipatu du, ez? Hutsune bat dago, handia. Hortikan atera, eta isialdia, esate baterako, eta isialdi formala eta informala, hor asko zailagoa da bat egitea, ez? Beraiek asko zailagoa dute bat egitea euskararekin, ez? Nik esango nuke orokorrean, gainago hau nahiko landu dugu gure ikerketa ezberdinetan, gabezi bat, gabezi nabarmena, eta gero segurazki Mirenek ere aipatuko du, hitz egiten beraiekin batez ere lotzen dute euskara familiarekin, kasu batzuetan, eta denek eskolarekin. Baina ni beti esaten dut, justu nerabezaroan, gaztaroan, justu bi gune horiek ez dira bereziki beraientzat, importantea bat dira, familia beti da zutabe bat, eta eskolan basatzen dituzte denbora asko. Baina esango genuke emozionalki, identitateari dagokionez, ez dira beraientzat une horietan
erakargarriak bereziki, ez? Edo ez dira referente, ez dira pisuzko esparruak, ez? Orduan, beraien kezka dituzte, beraien unibertsoa, ez? Gu deitzen duguna gazte kultura, edo gazte kulturak, pluralean, eta hor bai dala zaila, gaur egun, euskararekin topo egitea. Badira salbuespenak eta asko, baina, bueno, edo asko ez dakit, baina batzuk badaude, eta gu horietako batzuk ikertu ditugu, baina oro har, ikusten dena da, gazte kultura horietan, euskarak oso pisu eta oso presentzia gutxi daukala. Eta hori gertatzen ez den bitartean, benetan zaila izango da. Erabileraren auziari buelta ematea edo. Horregatik iruditzen zaigu, halako kasuak gertatzen direnean, hau da gazte kultura eta euskara bat egiten dutenean, hori altxor bat dala. Eta, zaindu, ikertu, aztertu eta, pixka bate garatu ere, ez, merezi duela. Nik uste dut gero miren horretaz hitz egingo duela eta ez naiz ni luzatuko, ez? Gu praktika komunitateak deitzen edo erabiltzen dugu praktika komunitatearen nozioa gune hauek izendatzeko eta guretzako oso kontzeptu importantea da eta ikusten dugu momentu honetan azkenengo ikerketetan ere kontzeptu horren gainean aritu gara eta iruditzen zaigu oso idei baliagarria dela, batez ere gazteengana jotzeko eta ikertzeaz aparte ere esku hartze batzuk egiteko, ez? Gu adibidez kirolean egin genuen ikerketa bat eta orain asteragoaz beste bat. Eta bizkat kontzeptu horrekin egin dugu lan eta ikusi dugu horren potentzialidadea. Gero galderak agian egon daitezke eta bueltatuko gara. Baina guk ikusten dugu halako praktika komunitateak gertatzen direnean, badaudela aukerak, buelta batzuk emateko, badaudela aukerak hizkuntzarekin gauzak egiteko, potentzialidade handiko taldeak direlako, hor talde agentzia erdian dago, eta gazteak daude erdigunean, ez? Horre, neurri batean kuadrilategiren ideian, baina, ni igual kuadrilarena utziko nuke alde batera, egon daitezke eta badaude praktika komunitateak beste gune batzuetan, eta gu hortan gaude. Beste irudi bat, ez? Zein zaila den alduntzea. Ez oso zaila da, gazteentzat oso zaila da. Oso zaila da mudantza bat edo muda bat egitea. Hau da, ohitura batzuk hartuta daudenean, horri buelta ematea, ez? Posiblea da, noski, baina zaila da. Helduontzat zaila da, baina nik esango nuke nerabe gazteentzat zailagoa dela. Zenon gauza asko gertatzen dira, beraiek talde presio handia izaten dute, arau soziala oso presente, arau soziala euren artean behintzat gertatzen diren edo ematen diren araua gazten artean, kuadriletan. Gazten artean gaur egun hainbat testuingurutan ez denetan noski, baina euskeraz egitea eskolatik kanpo oso markatua da. Kriston marka da beraientzat. Baina zer egiten duzu, zila ez gaude eskolan, nola ari zea euskeraz. Hori buelta ematea oso zaila da. Orduan, helduontzat kostatzen zaigu, ez, gure ohiturak aldatzea, nik esango nuke gazten kasuan segurazki zailagoa da. Eta hori, hainbat testuingurutan, araua gazten artean behintzat gazteleraz hitz egitea da. Hori da araua. Eta zeinek apurtzen du hori, ez? 13, 14 urtekin, 15 urtekin, zeinek... Orduan, nik esango nuke batez ere, nerabe eta gaztei buruz ari garenean, ohiturak aldatzea ez da nahikoa.
Ohiturak landu behar dira, ohiturak aldatu daitezke, baina nik uste dut behar direla baliabide gehiago, behar direla beste egitura bat, nolabait bultzatuko duena aldaketa hori edo babestuko duena aldaketa hori. Ez da, ohitura aldatzearekin nire ustez ez da nahikoa. Beste idei bat, edo beste irudi bat bueltatzen diguna ispilua, zenbat bizitza daude bizitza batean. Hau zergatik aipatzen dut. Badago autore bat niri asko gustatzen zaidana, aurreko soziolinguistikan jardunaldietan ere aipatu nuen, Kathy Bullard. Kathy Bullard egin zuen antropologo bada, etorri zan, egon zan Katalunian 80. hamarkadan bere tesia egiten, katalanaren inguruan, eta orain dela urte batzuk bueltatu zan. Bueltatu zan, hori 2000, ez dakit zehazki, baina 2015-ean, demagun. Bueltatu zan, Kataluniara berriz aztertzea katalanaren egoera, eta besteak beste egin zuen zerbait interesgarria izan zen. 80. hamarkadan elkarrizketatutako gazte, orduan gaztea ziren, gazte batzuk berriro elkarrizketatu zituen, ja, heldu moduan. Eta oso interesgarria da, bera planteatzen duena, 2016an atera zuen liburu bat, eta hor kapitulo bat da, pixka bat, esperientziari kontatzeko, ez? Zer esaten dute gaur garai batean gazteak zirenak, eta gaur egun helduak zirenak. Eta heldu hauek begiratu zuten atzera, ez? Elkarrizketa hauetan begiratu zuten atzera, eta, esaten dute, garai hartan, nerabea nintzenean, beste ikuspegi bat neukan katalanari buruz, ez? Eta beste ikuspegi bat, beste jarrera bat, beste jokaera bat, eta gauzak asko aldatu dira, ez? Niretzako interesgarria da, ez? Honetaz ere konturatzea. Eta hau ere oso lotuta dago hizkuntz sozializazioarekin, ez? Paula Casarezek ekarri zigun konzeptuarekin. Konturatu behar gara, nolabait sozializazioa oro har irauten duela bizitza osoa. Agian oso garrantzitsua da lehenengo urtetan gertatzen den sozializazioa, gazte garaian gertatzen den sozializazioa, bai, oinarria izan daitekelako gure bizitzan, bai. Baina sozializazioa irauten du bizitza osoa. Orduan, eta Kathy Bullarden kasuan, liburu horretan oso argi ikusten da, nola, hiztun bezala ere, ez dakigu nola bukatuko dugu, ez, gure bizitza, ze hizkuntza hitz egiten, edo ze hizkuntza ikasten, edo, orduan, klaro, importantea da gaur egun gertatzen ari dana, eta gaur egun gaztek zer egiten dute, noski, ez, baina baita ere bizka bat ez galdu perspektiba hori, Eta baita ere, beste, iaz agertutako txosten batean, Europa mailan egin zen nolabait halako ronda bat ikusteko hizkuntz gutxituak dauden tokietan, Euskal Herrian, Katalunia, baina baita ere Galesen, Irlandan, Eskozian. Mudantzen inguruan, zenolako esperientziak zeuden, zenolako ikerketak eta gogoetak, eta hor ikusi izan ere, mudantza gehienak, hau da, hizkuntz mudantza gehienak, helduaroan gertatzen direla. Orduan, niretzako importantea zer da? Momentu honetan gazteekin ere, pazientzia izatea, pazientzia ez dakit, hor da, erein, eta gero ikusiko dugu. Eta bizitzak ematen ditu buelta asko, eta nire ustez adibidez ikerketa longitudinalak, hau da, bizkat Kathy Bullarrek egin duena, interesgarria dira. Eta hemen ez dakago ohitura handirik. Gauza batzuk egin dira, baina gutxi. Gaur egungo gazteak, hemendik 10 urtera edo 15 urtera berriz ikusi nun dauden, eta hizkuntzarekin lotutako gaiak ere ikusi, ez? Zenolako jarrera, zenolako ibilbidea egin duten, zenolako, eta nik uste dute azkenengo ideia, ez? Arin eta ondo usoak egon. Nik esango nuke, kasu honetan
irudia dago lotuta gehiago euskal soziolinguistikarekin, nik esango nuke oro har nahiko arin jungarela praktikan, baina mantso berrikuntza teorikoan eta diskurtsoen berrikuspenean. Nik uste dut nahiko, Kike berak aipatu du, ez? Nik ezagutu nuen Txepetzen teoriak izandako inpaktoa, izugarria, baina ia geratu geha hor. Eta, hitz egiten ari gara, 86an zazpi argitaratu zen liburua. Gauzak egin dira, geroztik. Baina ni horrelako lurrikada ez de berriro ikusi. Lurrikada teorikoa, potentea, ez dut ikusi. Pentsa 87tik, zenbat gauza gertatu dira. Orduan, praktikan bai, ikusi den nahiko azkar jungarela, harin, esango nuke, baina berrikuntza teorikorik ez da gertatu. Eta niretzako badago momentu honetan, badago elementu bat niretzako, ez dakit, ez nuke esango kezkagarria, baina arreta deitzen dit. Eta ez da gertatzen bakarrik hemen. Eta Kik ere jarri du mahai gainean. Berak esan du, hemen euskararen bizi berritze prozesuan, Txepetzen teoria izan zen mugarri bat. Eta horren baitan garatu zen neurri handi batean euskalgintza eta euskalgintzaren praxia, praktika. Hor, teoria horren erdigunean hiztun natiboak daude. Berak aipatu du, ez? Gune simboliko hori, jatorrizko euskaldunak, eta ni seguru nago momentu horretan hori egin behar zala eta horrela formulatu behar zala. Baina, gaur egun, hori iruditzen zait, ez datorrela bat errealitatearekin. Zene, gaur egun, gaztei buruz ari bagara, gaur egun, gehiago dira hiztun berriak, hiztun natiboak baino. Hau ez da gertatu hemen bakarrik, gertatu da Europa osoan. Beste mugimenduetan, hizkuntza gutxituen berritze prozesuetan, normalean joera izan da hiztun natiboa jartzea erdigunean eredu bezala. Kontziente izan behar gara, mantentzen badugu hiztun natiboa eredu bezala, desaktibatzen ari gara hiztun berriak. Eta hizkuntzen berreskurapena Europa osoan, horregatik, eta beti aipatzen dut Europarena, ez flagelatzeko gu gehiago. Ez hau gertatu da toki guztietan. Niretzako momentu honetan hau da gai oso potoloa. Zenestian Morrortu eta bere taldekideek ikerketak egiten ari dira hiztun berriekin eta denetatik agertzen da noski, baina ze gaiak agertzen dira. Euskaraz hitz egiteko beldurra, lotsa, eta bar, hiztun berriena. Jarraitzen dugulako, jartzen erdigunean hiztun natiboa, hori da eredua. Eta nik uste bere momentuan horrela esan behar zula, segurazki 80. hamarkadan. Baina 21. mendean gaude, eta nik uste honekin zerbait, nire iritzia da, zumea, baina, hiztun berriak gazten artean gehiengoa dira, eta, hau nola kudeatzen dugu. Nik uste dut, beste diskurso batzuekin batera, edo beste diskurso batzuen artean, behar dugu diskurso bat hiztun berriak jarriko dituena erdigunean. Bestela, hiztun berriak desaktibatzen ari gara. Eta neurri batean jarraitzen dugu, hiztun natiboak eta hiztun berriak, ez dakit, daude bizkar emanda, nola esateko. Orduan, ni hor ikusten dut, oraindik badagoela, lana egiteko. Eta, hau dira nire gogoetak, honekin amaitzen dut, eskerrik asko.